Noizbait kartetan aritu bazara, ziur ezagun zaizkizula. Hemen hor dagoa botatzeko moduko 8 datu. Inprentaren antzeko beste gailu batzuekin batera asmatu ziren kartak Txinan, baina gurera ez ziren iritsi 14. mendearen azken erenera arte. Erabili ohi ditugun kartek laupalo, zenbakiak eta irudiak edo figurak dituzte. Teoria batek dio, laupalo erabiltzeko ohitura otomandarrek sortu zutela eta hortik hedatu zela Europa osora. Musean aritzeko espainiar karta sorta erabiltzen da, zenbakiak batetik 7 eta txotaz aldizkoa eta erregea dituena. 1870 inguruan, Heraklio Fournierrek kartak inprimatzeko enpresa sortu zuen Araban. Ignacio Díaz Olano eta Emilio Subrierren marrazkiekin saria irabazi zuen Parisko 1878ko erakusketan. Diseinuak arrakasta handia izan zuen eta aldaketa txikiekin gaur arte iritsi dira milioika kopia. Arabako Fournier Karta Museoak bilduma erraldoia du, karta historiko zein berriekin.